Por el Grupo Parlamentario Euskal Herria Bildu tiene la palabra el señor Otero Gabirondo. Eskerrik asko, mahaiburu jauna, arratsalde on guztioi. Gaur sozialistek ekarri duten proposamenari, Europako itun berdeari babes eskatuz gure aldeko botoa emango diogu. Ez itun berde honekiko bere izaera medio gure atxikimendu maila sekulakoa delako, baizik eta gaur egun nazioarteko koalizio erreakzionaren jopuntuan dagoen neurrian, nolabaiteko marragorri bat jarri behar delako nonbait. Gutxienez, adieraziz, albezain pronto neutraltasun klimatikoa errietxi behar dela eta ez da gutxi. Europako itur berdea, 2015ko Parisiko akordioak garatzeko egindako Europar bide horria bezala hartu dezakegu, eta une oso konkretu batean jaiotzen da. Parisen akordioa sinatu zen, baina hortik aurrera honen garapenean egondako atzerapenak eta eznahikotasunak medio, mobilizazio potente bat abiatu zen, non Europar gazteek protagonismo handia izan zuten. Testu inguru honetan, etorri zen 2019ko abenduan, itun berdearen sinadura, gizarte zibilaren bultzada tarteko. Hori bai, hortik aurrera, Europan turbulentziak izan dira nagusi. Pandemia etorri zen handik gutxira, pandemietik irtetzeko neurri sorta pizgarrian eraldaketa ekologikoa aintzat hartzea erabaki zen, eta laguntzen izenak berak, Next Generation urrengo belaunaldia, adierazten zuen kezkak non zeuden. Oraindik testu inguru horrekin, 2008 urtean, Fit for 55 neurri sorta arautzailea etorri zen, baina handik gutxira, Europan bertan gerra medio, energiaren prezioen krisia etorri zen, inflazioa etorri zen, eta Europar Batasunaren geldotze ekonomikoa etorri zen. Beraz, ez dire izan urte errazenak eraldaketa ekologikoa egiteko. Are gehiago, kontutan hartuta, nazioarteko koalizio erreakzionariak itun berdea jopuntuen izan duela, berain obsesio nagusienetarikoa izan dela, eta egoera orokorraren inguruko kezkak baliatu dituela, itun berdearen inguruko kontrakotasuna indartzeko. Betiko moduan danen hasiz, eta arazo guztiak politika klimatikoari egotziz. Zikina izan da, baina egia da, eraginkorra izan dela. Izan ere, oso adierazgarria da egunotan aurkezten zaigun segurtasunerako eta gerrarako pizgarri ekonomiko neurri sortak, Next Generation funtsen kopurua gainditzen duela. Eta gure ustez, hori ez da inondik inora bidea, alderantziz. Benetako eraldaketa ekosozial batean sakonduko luketen neurriak behar ditugu. Europar itun berdeak izan duen norabidea eta katsak zuzenduz. Eta kats nabarmenak izan ditu. Hor dago, adibidez, taxonomia berdea egiterakoan, nuklearrari edo gas fosilari egindako kontzesioak. Hor dago, planeta finito batean etengabeko hazkundean jarritako orientazioa. Hor dago, oinarrizko eragileen eskaerei entzungor egitea. Goiti berako planifikazioa. Hor dago, korporazio handien lobby lanari aurre ez egitea. Hor dago finean, merkatuak eta ez justizia klimatikoak gidaturiko orientazioa. Horregatik, gure babesa beti izan da kritikoa eta gaur ere alaxe da. Horren aurrean, orientazio ekosozialista duen itun berde baten aldeko apustu egin behar da, demokratikoki planifikaturiko transizio ekologikoa eginez, herritarren protagonismoarekin, subiranotasun energetikoarekin eta baliabide naturalen kudeak eta komunarekin. Denok izan gaitezen eraldaketaren onuradun. Kontua ez da itun berdea ukatzea, ez da aldaketari aurka egitea ere. Alderantziz, ekintza klimatikoa, premiazkoa eta atzera ezina da, baina egiturari dagokionez eraldatzailea, sozialki justua eta politikoki demokratikoa izan behar du. Ekonomia iraunkorretik, bizitzaren zaintzatik eta ekitatetik birpentsatu behar dugu itun berdea, ez soilik eraginkortasunetik edo etekinetatik. Labur bilduz, Europako itun berdea ezinbesteko urratsa da negazionismoaren eta erretardismoaren aurrean. Zalantzarik ez. Baina hobetzen ez bada, joera teknokratikoa eta merkatuaren aldekoa zuzentzen ez bada, eta justizia klimatikoaren alde egiten duten ahotsak ez badira entzuten, oso motz geratzeko arriskua dago. Eta gainera, trantsizioaren kostua langileriaren bizkar gainean geratzen bada, eragiten dituen frustrazioak, erreakzio konservadoreak eta autoritarioak elikatuko ditu. Benetako trantsizioak berdea izateaz gain, soziala, demokratikoa eta solidarioa izan behar baitu. Besterik gabe, eskerrik asko. Gracias. Por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya tiene la palabra la señora Calvo Gómez.